Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Opa, beste aste batez hemen gara. Pozez kantari, naizta 2026 garren urte honen santuenen hasiera munduari begiak irekiz gero, ona, hola esaten dana ona, hain zuzen ere ez da izaten ari. Ez. Eta gerra hotxak edo non entzuten ditugu, eta baten batek bentsale hau baina urte txarra horik, bai, lasai egon zetezte, ez gara errekorra haustenari, batzuek denbora hartzen dutelako, alako ranking, moduko batzuk egiteko. Bai, hori da, bai. Eta erantzuteko galdera neko absurdu honi, eta da, zein da historiako urterik txarrena, ez? Eta ez zini esperen arabera, ez? Edo norentzako oso erlatiboa da hori. Denentzat ez dut uste doztasuna ongo denik. Bai. Badirudi baietz, azken urtetan, badirudi hori, zuk esan dut bezala, horrelako ranking nahiko absurduetaz arduratzen direnak adostasuna lortu dute. Hora. Bai, eta giza historiako, giza historiako, desberdina dela. Bai. Urteri txarrena 526 garren urtea izan omen da. Inkesta bidez egin dute. Ez, zientziaren bidez, hori esaten dute behintzat, horrela erabaki dutera, baina esan behar dago beste hautagai batzuk ere izan direla, asko, nahiaina, ez? Bai. 1957an ikuste dut oso hautagai potentea dela, eta izurri beltza Eurasian zabaltzen hasi zeneko urtea da. 1916a zitzegin genuen, ez da gogoratzen zera, eta bora sumendiak eztan da egin zuela, eta udarik gabeko urtea izenatu zuten, eta horri buruz ditzen genuen. Zeruri gabekoa. Hori da, bai. Eta, baina, gero oso emaitza honak eman zituen artearen munduan, ez? Frankenstein novela idatzi zuten horren ondorioz. Salbu. Bai. Ja merezi zuen horregatik, bai. 1914 esate dute batzuk, ez? Sarajevoko atentatuak lehen mundu gerra piztu zuelako. Ja, baina gero bigarren etorri zen. Orduan hori aleia dago. Bai. Eta gero norentzat, txinatarrentzat, 1930 oso gorra izan zen, goseteak populazioan triskantza egin zuen, eta edo Amerikarrentzat, nik uste $1,000,000 ez? Izan daitekela urte txarra, konkistatzaileak, zabaltzen hasi ziren kontinentean, eta horrekin batera gripea, baztanga, eta euskaldunak. Hori da, gure heroiak. Jakina zaila dela bat aukeratzea eta objektiboa izatea, bakoitzak bizitzea egokitu zaiona modu subjektiboan baloratu epaitu, eta baina 526 garren urtea aukeratzeko arrazoi objektiboak argudiatzen dituzte. Hau da, zientziak esaten omen du urte benetan txarra izan zela, eta zientziak diogunean zehazki esan dugu zuaitzetako enborren eraztunek eta glaziarretako izotzak esaten digutela hori. You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price. I know. I've seen it before. It happens all the time. You're closing the door. You leave the world behind. You're digging for gold. You're throwing away a fortune and feelings, but someday you'll pay. Izotzek eta enborrek esaten bauten isildu itenaz. Bai. Kontua da, ez dakigula benetan zer gertatu zen, 526an. Detaile txiki hori kenduta. Bai.
ez dakigu benetan, ez dakigula zehazki. Batzuek esate dute meteorito batek jo zuela lurra, beste batzuek diote sumendi batek eztanda egin zuela, 1816ko kasuan bezala. Eta beste batzuk sumendi batek baino gehiagok. Kontua da, gertakizunak atmosferara inbeste partikula jaurti zituela, zerua literalki estalita utzi zuela, eta dakiguna da horrek zero ondorio izan zituen, ez? Negu volkanikoa esaten zaiona, gertatu zen, eta adituek antzinaro berantiarreko izotzaro txikia deitu izan diote 526an abiadutako aro hotzoni, Txinan elurra egin omen zuen, udan. Europako temperaturak batez beste 2,5 gradu zentigradu egin zuten behera, eta horrez ekartzen du, uzta galtzea, edo uzta txarrak izatea, eta beraz gosea, eta baita ere gatazkak areagotzea, eta azkenean populazio ahulduan, gaixotasunek ere bidea errazago egiten dute, ez? Euskal Herritar gutxiago joango ziren Kadizera, ondorio lasgarriak. Batez ere turismo, sigarren mendeko turismoa, oso jarduera, garrantzitsua zen. Bueno, kontua da, esan bezala, enborren eraztunetan ikusi dute, zientzialariek gertatutakoa. Lehena izan zen Michael Bailey, dendrokronologia da, dendroarkeologia ere, zera, Zuitzako eraztunak... Haula ditzen zaio horri, Dendrokronologia, kronologia bat zehazteko danean, ez, jakiteko ze urtetan geratu zen zerbait, ez, eta orokorrean dendroarkeologia. Bere lagunek eraztunen jauna ditzen diote. Michael Bailey. Irlandarra zen, eta 1994an argitaratu zuen, ez, bere ikerlana, eta horren arabera Irlandako aritz batean arrastoetan ikusi zuen 526an anomalia meteorologiko nabarmena izan zela, 94a zaigea, beraz, hau da, historia guztian zer, ez dugu jakin 526an zerbait gertatu zela. Normal. Hori, atzo arte. Eta egia da, hipotesia gero berretxiko zutela, bai Suedian, Finlandian, Kalifornian, estatu batuetan, eta Txilen aztertutako beste enbor batzuek, eta izotza ere aipatu dugu, eta izotzari dagokionez, Groenlandiako, Antartikako eta Alpetako glaziarretan ikusi zuten azan sulfuro kantitate zoikoak zeudela, urte horri edo inguru horri dagozkion geruzatan. Ez? Beraz, zientifikoki frogatu geratzen da, horre... Hortzo ze gertatu zela... ondamendia handi bat izan zela. Esan berra dago, meteoritoaren hipotesiak ez duela babesa handirik, baina sumendi dagokinez ere, adituek ezin izan dute, estanda egin zuen sumendia zehazki identifikatu. Horrela hipotesia daude, hipotesi batek dio Krakatoa, ezaguna da. Klasik. Indonesiako, eta esango nuke munduko sumendirik ezagunetakoa. Izen egiazko sumendi baten izena daka. Oso onomatopeikoa. Baina 2010an ikerlari batzuek El Salvadorreko Tierra Blanca joven izeneko sumendiari egotzi zioten errua, eta hipotesiri berriena, dela urte gutxi batzuk Antiquity aldizkarian argitaratu zenak, dio Islandiako sumendi bat izan zela. Hori ere errezena jo dute. Baina zehazkite ez dakite zein sumendi izan zen. Guk aipatu genuen Islandiari buruzko podcastean Loki sumendiak nolabaiteko eragina izan zuela Frantziako iraultza. Baina, azken hipotesi honek, Islandiako sumendiaren hipotesiak esate duen du, ondorengo urteetan ere, 540an eta 547an, beste erupzio batzuk izan zirela, eta horrek egoera larriagotu duzuela, ez? Ella es un volcán. Es ardiente, siempre quiere más. Nena sabe bien lo que me gusta más. Ella es un volcán.
Esan dugun, oin arte esan dugun guztiak garbi uzten duna da, gertakizuna eta batez ere ondorioak ez zirela 526ra mugatu, hau da, erupzio gehiago izan baziren, baina gero uzta txarrak eta, ez, goseteak eta beranduago izan ziren, ez? Beraz, ez du zentzu handirik urte txarna 526, zehazki ura izan zela, ez? 526a izan zela esateak. Eta gainera adituen esanetan erupzioaren edo erupzioen ondorioak 640 urte arte jasan behar izan dituzten, hau da, mende oso bat. Un urte, Eta oain txaipatu dugu, ez, Kali sumendiaren estandak, ez, nolako eragina izan zuen meteorologian, beraz, uztatan, eta beraz, Frantziako iraultza piztu zuen arrazoitako bat izan zela, ez? Baina uratzen izan kausa bakarra eta ez da nagusia ere, ez? 526. urteko gertakizunaren kasuan, bada David Case izeneko arkeologia kazetari bat, hipotesi esan ezagun interesgarri bat daukana, eta berak dio 526ko erupzioak eragin zituela, eta hemen dato zerrenda, batetik, Justinianoren izurria, barbaroen inbasioak, abaroen gainbehera, tribu mongoliarren migrazioak, imperio sasanidaren amaiera, islamaren edapena, eta Teotihuacanen gainbehera. Bueno, Manoleteren zezenan Bai. hori falta zaio bakarrik izatea, ez? Bai. Beste arkeologo batek, endarkek, hau ez da arkeologa kastaria da, arkeologian aditua izan arren, David Case, baina Kendark arkeologan iritziz, Caseen hipotesia interesgarria da, eta baitu gauza honak, ez, 6. mendean gertatu ziren funtsezko aldaketak, ez, aldaketa importante hoiei, garrantzia ematen dielako, ez, nabarmentzen ditulako, baina esaten du baita ere, bere tesi nagusia, Caseen tesi nagusia, erupzioak hori dena eragintzuela, zuzenean, esaten du ez duela bere lanean tesi hori egiaztatzea lortzen, eta gaina iturri eta froga okerrak erabiltzen dituela hortarako. Baina, Casek elementu interesgarri bat sartzen du gai honetan, eta da, aipatzen duna, lehenengo lekuan aipatu duna, da, izurria, Justinianoren izurria, ez dago zalantzarik oso larria izan zela, 25-50 milioi hildako eragin omen zituen, hortartean, diferentzia handia da, bikoitzela, baina zaila da zehaztea, bai. Kantitatek ez dira gaur egungoa bezalakoak, proportzioan. Eta hori da, baina hori da proportzioan, horrek esan nahi du, Afrika, Asia eta Europako populazioaren 13% eta 26% artean hiltzirela izurriaren ondorioz. Eta gainera, esan behar da, duela gutxi aurkikuntza garrantzitsua egin dutela gai honen inguruan, ze izurri hau, historiako lehen pandemia dokumentatutzat jotzen da, baina orain ere lehen pandemia zientifikoki frogatutzat jo dezakegu, ze duela gutxi Jaresh hirian, egungo Jordanian, erromatar irizarreko hipodromoaren azpian hilobi komun bat aurkitu zuten, eta bertako giza arrastoetan Yersinia pestis bakterioak eragin zuela ikusi dute, hau da, gerora izurri beltza eragin zuen bakterioa bera. Ebizen horrekin, izan behazun bakterio, ez? Pestis. Hori da. Eta ikerlan honetan, ez, denearen emaitzak eman dituzte, baina horretaz gain, testuinguruaren garrantzia ere azpimarratzen du, eta da, hipodromoaren azpian aurkitu dituztela. Hau da, horrek esan nahi du, berez, aixialdirako zen, ez, ekipamendu egitura bat, momentu batean, larrialdiagatik, berrerabili behar izan zutela hildakoak ehortzeko. Eta garrantzitsua da baita ere, ikusteko hori hiri bat zela, eta neko populatua zegola, baina beste, ez, lekuetan errealitatea atzera hori, ez. Eta, behin eta berriro errepikatzen ari genera da, klima aldaketak eragiten dutela uztatxarrak izatea, horrek gozera egiten duela, horrek populazioa ahuldu egiten duela, eta horrek izurria
indartzen duela, eta kasu honetan ere hala izan zela. Baina, berriro diot, ezin da hori arrazoi bakartzat jo, eta gainera, urte txarrenaren titulua ere zalantzan jartzen du horrek, ze Izurria 551. Urtean hasi zen. Hau da, urte batzuk geroago. Eta gainera, azken agerraldia dago dokumentatuta 750. Horrek esan nahi du, 100 urte irautzuela Izurri honek, indar gehiagorekin edo gutxiagorekin, eta 100 urteetatik edozein 556 baino okerragoa irudituko zitzaiola, batez ere Izurria bizi izan zuten ez? Don't they know it's the end of the world, 'cause you don't love me anymore? Why do the birds go on singing? Why do the stars glow above? Don't they know it's the end of the world? It ended when I lost your love. I wake up in the Bueno, hori guztia osondo dago, baina ordukoek zer zioten? Hori da, Honi guztiari buruz. Bai, gure garaiko zientzialari, arkeologo, historialari eta kazetariek zer esaten dute bildu dugu, baina nola bizen izan zuten, ez? Haiek, hori ez, urte hartan bizirik zeudenek, egoera hori, ez? Zer dakigu haien pertzentzioari buruz, eta erantzuna da, ezer gutxi dakigula. Ara. Egia da, garai hortan, ez? Sare sozialik ez zegoela, ez? Ez egon. Baina, hori, gauza gutxi dago, iturri nagusia Prokopio Zesareako historialari bizantziarra da. Bizantziarra, palestinarra, ere esan dezakegu, bai. Zesarea maritima Palestinan zegoen. Hortaz hitzein dugu, bai. Bai, kolonia erromatarra zen. Bai, eta berak bandaloen aurkako gerrari buruzko txostena egin zuen, eta txosten horretan hauxe zioen. Urte hartan, zeruak seinalerik beldurgarriena eman zigun. Eguzkiak ohiko distira galdu zuen, eta ilargia zirudien. Urte osoan eguzkiak eklipsatuta zirudien, izpiak ez zirelako ohi bezain argiak. Eta orduz geroztik, gizakiek gerra, izurria eta heriotza dakarten gauza guztiak pairatu zituzten. Eta hau gertatu zen Justiniano bere erregealdiaren 10. Urtean zegoenean. Kontua da Justiniano 10 urte lehenago hasi zela, beraz, Prokopiok baizatzen digu, 556an gertatu zela hori, eta ondorioak ere aipatzen ditu, eta beste testigantza bat da Kasiodoro senatari erromatarrak, eta handikan bi urtera, 558an, egin zuen analizia berez ez da zehatza, baina esango nuke poetikoagoa ere badela, eta berak esan zuen, eguzkiak argi urdina ematen du. Harritu gintuen ikusteak eguerdian gure gorputzek ez zutela itzalik ematen. Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come? Wash away the rain. Black hole sun, won't you come? Won't you come? Won't you come? Won't you come? Gure gorputzek ez zuten itzalik ematen. Ez. Esateko era poli bada. Bai, a ber, hori da, igual erromanututa zeuden eguzkira, baina imaginatzen gure kostalde inguru hauetan ohiko eguraldia irudituko zizaiela, ez? Pixka bat hotzagoa gilan, pixka bat ilunago, baina bai. Esan behar dago, bi iturri horiez gain beste zer gutxi dagoela,
testu txinatar batek aipatzen du, hasieran esan dugu, Txinan udan lurra egin zuela, eta uztatxarrak izan zirela, eta gosetea gertatu zela. Irlandan, usterreko 526ko urte liburuan edo analetan, testua agertzen da. Perditio panis, hogei falta alegia. Baina, bueno, niko esango nuke Irlandako urte liburu askotan agertuko dela perditio panis hori, ez? Bai, perditio samarra dira. Bai, eta Perun, motxe kulturari eragintzion lehortea ere, aipatzen du idazki batek, baina, bueno, lehortea ere izan zitekeen horregatik edo beste motibo bategatik, ez? Arrazoia bilatu nahi duzunean, hori da. erraza gorkitzea. Eta hori da guztia. Zuzeneko iturri horiek, bai adierazten dute batetik planeta osoan, ez? Jasan zituztela ondorioak, ez? Amerika daukagu, Asia daukagu, Europa daukagu, baino, oroar, espero baino informazio gutxiago dago, ez? Eta historiako urteri txarna izan bazen, eta bizi izan zutenak hain gezki pasaba zuten, zergatik ez zuten horri buruz gehiago idatzi, ez? Miles Patenden izeneko historialari batek azalpen bat eman izan dio horri, eta da egositako igelaren sindromea. Igelak dirudigu, uretan murgildurik saltari. Igela sentitzen naiz, lainopean blaiturik limuri. Kroa, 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 igela dirudik. Kroa, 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 igela dirudik. Badakigu ez, ez nahi dugun sindrome horrekin. Igela... Koa? Igela uretan sartzen duzunean, eta irekiten hasten danean ura. Esaten dugu ize, ondo, ez? Egokitzen dijoa, bai, eta azkenean egosita hiltzen den arte, ez? Eta orduan, Patendenek, horlako, zehoze, esatute, horlako zehoze geratu zaiela 6. mendeko gizakiei, azkenean aldaketak, ez, kalteak, gertatutakoa pixkanaka eta konturatu gabe barneatzen joan zirela, ez? Ez zela izan bapatekoa. Zan urtez urte, ez? Bai. Orduan. Bai, eta orduan egokitzeko, ez, almena izan, azkenean da hori egokitzeko almena izan zutela. Kasu honetan igela bezala eziltzeko, baizik eta albaldin bazen behintzat, bizirauteko, ez? Euneko 80 piko, 70 piko horretan egoteko. Alaren ikusti igelari galdetuz gelo, zer, ihatziko zula. Iazteko gai zango balitz. Eta esango zuen hori izan zela bere historiako urterik. Bai, atzoze du txarraro esan nuen, ez? Bai. Baino arraroa. Zoze. Baina hortarako idazteko kapazitatea izan behar dute eta gainera bizirik irten. Ja, baina uretatik. Batzuk bizirik atea ziren ordutik, hemen gaudegu horren frogatzat. Baina kontuan hartu behar dugu, garai hartan munduan 200 milioi biztanle inguru bizi zirela. Bazien batzuk. Bai, baina ez zain beste. Eta gaina 1000 urtetan oso gutxi aldatu zen hipotesi eta kontu desberdina daude, baina bai, 0. urtetik, lehenengo urtetik, lehenengo mendetik, 11. mendera, oso gutxi aldatzen da populazioa, eta orduan populazio hori oso banatua zegoen. Soilik populazioaren zati txiki bat bizi zen dentsitate handiko hirietan, eta gainera etzekiten mundu osoko krisi baten murgilduta zeudenik. Ez ziren kontziente hortaz, ez, gaur egun garen bezala. Bai. Eta agian, ez dakit adibidez, haiei 10 urte lehenago izandako lehorte bat, edo 10 urte geroago gertatutako uholde puntual batek, kalde gehiago egingo zien, ez? 556. urteko gertakariak baino, ez? Da, pixka bat, adibide jartzeagatik, ez? Duela gutxi Andaluzian gertatutakoa, ez? Euriteekin eta uholdeekin. Hau da, Grazalemaako biztanle bati askori galdetuta, segura aski, ez? Aurrera begira esango dute 2026 oso urte txarra dela. Bai, oso. Baina guri galdetuta, handikan bizi... Baina esan nahi dut, hori ere gertatzea bat zegoela. Eta nik uste gainera, ziurrenik gu baino olako egoeretara, olako krisitara egokitzeko gu baino ahalmen handiago izango zutela, ez? Kontuan hartuta, 2008ko pandemian, ez? Azken ondamendi mundial hortan, gure lehen erreakzioa izan zela
supermerkatura joan eta komuneko papera agortzea. Bai, baina indartuta eta pertsona hobe atea gara. Bai, Ez? Ez dakipa. Eta hortaz bai, idatzi Zu bai? Zalantza dazkat. Ez dakit, utziko dien lan hori historialari entzat. Vale. Horrela erabaki esaten gu benetan zer ginen, zer garen. Vale. Kontuat, badirudi igual ez, 526an gertatutakoa gutxietxi ez, nahi dudala, izan zuen larritasuna, baina ez da hori, eta gainera ikerlan zientifikoak ere ez ditut gutxietxi nahi, hau da, kasu honetan eta beste kasu askotan, olako ikerlan zientifikoek historiari asko laguntzen diote ez, kasu honetan, ezagutzen ez genuen gertakari bat, ez, agerian utzi dute, eta hori aztertzen hasi gara, baina egia da, datu zientifikoak direla, baina horiek interpretatu egin behar direla. Hala jaino. Eta orduan zaila dela orainkerian zer hortzea, ez? Eta beraz, nire iritzia da, baina ez nintzenan egon, ja adin badaukat, baina nintzenan egon, baina 526a etzen historiako urteri txarrena izan, baina bintzat, ez dakit ezertarako balio duten, olako tituluek eta olako rankinek, baina guri bintzat podcast bat egiteko balio izan digute. Bai. Ez da azkena izango, seguruna. Jarraitu rankinak egiten lagunak. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.